gaurko bigarrengo platera egiteko etxeko nagusia etorri zaigu, ezta? Berriro. Berriro, hori da, atzo izan zen bertan. Atzo zen eta gaur hemen dago berriro. Hori da, zergatik txuleta har bat inberdeulako, eta berak nahi diolako eman bere ikutua. Tokia, ezta? Parrilla prest dakau, bizi-bizi. Bizi-bizi. Hori da. Eta Jon, zuk zer egingo duzu? Nik bitartien naulan tartar, kroketa, albondiga, naste bat. Gauza berezi bat, ezta? Bai. Hori da. Bai, hori be, brasara. Brasara, bilak brasara, hori da. Orduan, nondik hasiko gara? Zu prestatuko duzu brasara eramateko, nondik hasiko gara? Bai, nik uste dut hasiko gara, lehenengo Jonek hasiko da piketzen okela. Engo de holako albondiga izatea lez, da txuletaren falda esaten dana. Bai. Eta zatitxu, eta gero engo dugu holako kombinazio bat foarekin, ongoarekin, arrutzearekin. Eta hori kroketatu engo dugu zeragaz ogi bazariko ogierrekin. Eta brazan amaituko dugu. Guzti hori dana egiteko, lehen da bizi osagaiak esango izkizuet. Txale gala, ontxoak, eskatagatza, gatz lodia, lima, piper hautza, piper beltza, txuleta, arrauz gorringoa, baserriko ogi xehetua, foa eta piper gorriak. Hori da, eta guan egizea ebakitzen, txale gala, ezta? Bai, horretara da, zati txuten da. Hori da. Zati txiki-txikituta. Eta gero ingo dugu kombinazioa gatzarekin, foarekin, ongoarekin, arrutzerekin eta limoi pizka baterekin. Eta nik ikusten hemen, ikusten naizenez, naiz da gero parrillan bukatu, eunen funtzioa dela pixkat erdi gordinik, tartar, hori? Bai, tartar beti izan da hori gordine, eta guk iten dugu parrillan, eta eten dana da, askotan guk eskontzak iten dugu asko, solomio puntak asko gelditzen direz, ebiten dugu solomioana eskontzatarako onena, eta orduen horrek azpunterekin eta horregaz guztiekaz egiten du honek kombinazioak eta honek kombinazio bereziak eta direz zoragarriaz, okela da beste modukoa, baina beste preparazioa. Hori, beste puntu bat ezaten dana, hori da, eta beste irtera bat emateko, eta gero gordin ez izateagatik ondo bildu, eta gero iskinak berotu, temperatura hartu parilla. Temperatura txue. Hombre, tartara nik uste dute jente guztiek, baina jente asko kartzen dugu pega badarik ez da. Baina hau da beste moduet, txuleta beti kanpo komandate duie egin da, eta barrutik bakarrik gutxien da, bero bakarrik, onerekin bardin egiten dugu. Osea, egiten dugu pizkatxue kanpo komandatik eta gero barruti epeltasuna eta ezer zizau, ez da? Eta bueno. Bale, ahora botako txaguz esan Jon zain duzun. Segitu dugu okelie, botako txagu gorringo txuet. Gorringo bat. Honek, osagarri guztien daztako txagu. Hortzen fa zati bat, txikituta. Gero botako txagu piper beltza. Hori da. Gatza. Bai. Maldon, eskatagatza ez da? Bai. Hori da. Asko gustatzen ez Maldona. Ez que ez da horren gaino gazi. Beti gitzitxoa dago eta... Hori da. Botako txagu ondua bebai. Ondua zatitxute. Zati txikitan. Okela moduan. Dana gordinik. Hori da, atzo gutitakoak, atzo gerri zenituen baita ere. Bardinek, pare bat gorde, hori da. Beti gorde behar da zozen, eberat beti okin bide gauze, zautatzen dator jendeak. Ireki frigorifiko eta tristia da, ez arresto batzia, ez da? Ez bezan, eta gaur zeren mongo dugu. Sobeto okin oferta handiagoa, gu beti okiten dugu dekogu karta, eta kartatik kanpora dekogu bai oferta beti egunarakoa. Merkatuak emoten dozku, dauz anguleko, dekogu... Barbarinak etorri dela, barbarinak. Horretara. Dekogu karta bat, eta edo kartatik kanpora beti dekogu 5, 6, 7 plater aparte, ez da? Aparte, eskaintzeko. Bueno, botatzagu piper hautza. Pimentoia, hautza, purtsuet. Eta lima purtsuet. Alan, freskotasune... Freskotasun hori zian izan pentsatzen, bai.
kombinak eta hola, kamotik anbitu eta pixka raro ematen du. Bai, Eta gero pentsatzeko freskotasuna eman freskotasuna eta gero Hori da, bai. dizapore hori fundizioa, hori Bai. koktela egiten dana, Hori da da. zoragarri. Bale, barabin dana nazta bigu. Ondo naztu. Eta bolatxo egin, ez da? Da, gero- Artista, Jon, Artista, Hemen, artista, elkarrekin hombre. amazazpurte lanian, Bizi guztia. Bai, zu nagusi hona izango, ze amazazpurtien elkarrekin marimasa Ni nagusi ezta? zoragarria. Bai, ikusten da. Berak Bai, esaten bai. osteguna, Bai. Berape bai neuri, Bai, Bai. Hori da, Bai. Egun non, da, tal, da, humore honean, da, Egunon eta zelan familiarekin, eta oso ondo, eta bierdozu. Humoriena, bueno, Bai. beste bat, batxutan. Bizer nahi duzu jai edo horretara. Bai, zuk eskatu lasai, ezatu da, zuk eskatu lasai, Bai, zuk eskatu, bai. Bueno, ez dugu berbarekin guzta. Ixelduko gara, Bai, askotan handiak esaten zo, etorri Bai. etzera bai ala Goizota, baskari epinten, eta orduen esaten zara, Juan Jon. lasai, familiakin ondo konplitu, Bai, eta... Alesia gurekin oten dabe bai, eta Fabian, eta beste kozinatzu bada. Alesia atzo izan zen, eta bihar etzi bada eta Bai, barri atorko da, claro, bai. Bueno, Bai. egin jogu nazte guztize. Eta orain, engo dugune da, Bai. formi emon. Formi eman. Otako, no, igual, ez da? Bai, hortxe, bai. Dago gisa apurtu dugu, zati handizetan. Ez dugu Hori da. hogi birrin dendatan erosten da bin. Ez, zuen inguruko baserriko gilekin, Kutsillo bat egin dugu. kutsilloaz. Kutsillo bat, Gu lengo gie eta kafe behiten dugu lengo moduan. baita ere, Bai, egiten dugu kafe. Bai. Baina hola, kafeterakoa ez, espresso taula ez? Espresso eta gutxi. Gutxi? Gutxi, galan derrigorrez, baina zatzin Bai, bat baina hola, atxikoriekin nola? Atxikorigaz, bai, Begira. bai, betiko moduan, bai. Handauz, bazarri dekoz, laurun urte eta handauz Bai. betiko gauzek. Betiko gauzak, eta kafea lehenauko modura, Bai, ezta? betiko moduan, bai. Beira. Bai, Bueno, bai, kroketie, Bueno. ende dako. Bai. bueno. Ointxen geho kanpo eramateko? Bai. Listo. Listo, hola xe. Bai. Eh? Urdon honekin, guaz parrilera. Honekin guazen parrilera eta Parrilera, joango eta gara. gero baita ere txuletara hartuko zu, ezta? Batera joango gara? Bai, karre, bai. Ba, venga. Hartu. Bueno, eta hartungo dugu txuleta. Ara, txuleta, Ederra, Hau kilo terdi ja, bai, Ba, hortxe bueltan dago. Kilo talaren Bai, izango bai, da, bai. baina, bueno, Bai, kilo bai, terdi. Kilo terdi. Kilo terdi. Baina jateko, hiru Bi pertsonarako, Hori da. ondo... Bai, hiru pertsonare bai, porque askotan badakizu pasatzen da. Hasieran gauzak zea jatia gustatzen zaizkio baita, Bai. Ontxuak, oman bezala kroketak, Bai, eta orduan bai, hau bai. hiru lauen artean, Claro, ondo. Edo amaitzeko. Amaitzeko, hori da. Amaitzeko, Hori da. claro, beste- Amaitzeko gero postrientzako ere beti utzi behar da, Horretarako beti... Beti tokia, bai, ezta? Etorko da Alexia. Alexia. Bai, eta arekin Egingo dez goigu. alako postre batzuk egingo Hori da, duzku hori da. zora. Baina hori beste egun batean izango da, Bai, ezta? beste baten, bai. Zuek asteazkena eta osteguna nola izaten zuen? Bai, claro, eta berake... Egoaztena? Egoaztena eta hauena. Eguena, Hori da. tabarikoa, Claro. nio. Hori, emandik badira egunak, Bai, Bai. bizkaitan. Bizkaitarrez. Bizkaitarrez. Listo, hemen, parrilla Bai, prest. Bale. Bueno, Bueno, atziko gara txuletara egikin, Bai. ze hori entzigako ingo da. Hori da, bai. bai. Bale. Horixe. Hemen txiko, Bueno. gero itxeko. Tengo goza. Bai. Berto. Bai, bai. Ondo. Eta zue parrillero, ze ona parrillero onak, bai? Bai. Bai, Señora de premio, nola? Urtaje. Bueno, premio, jenteak esaten dugu, gu beti izan dugu. Parrilleroa ona eta premioak otan ditez asko, ezta? Bai, hori da. Eta beti premioak igual izaten rekonozimiento moduan ondo dago, ezta? Ondo dago, bai. Baina Hori da. ez da esan biher horretara izatiarren, premio ukitiarren, zarala edo zarala larregi. Zaria izan zen rekonozimentuagatikan, Bai. hori da, baina nun izan zen, nun eman dizu Izen zaria? zan Madrid Fusion. Madrid Fusion, Bai, hori egon da. ziren premios, izen ziren, Parrilla. parrilla, marizkoak, Bai. Espezialidade guztietan, bai, askotan, bai. txiringos de playa, irulagos, eta parrillatan, Bai, jurau batek eskatu, elegitu duzkuen Bai. guri, halan parrilla, estatuko parrilla Onena? onena garena.
Baina, bueno, horinak ian, Bizkaian zeunikan parrillik baina pasan onena. urtean gu bardin-bardinek izin gizten, Bai, eta hartuan izan dozku galara. Hori da, bai, gustura hartu dezuela sarilla, baina zuek betiko martxan jarraituko dezuela. Bueno, igual horregu da bezan mejoren gaela, edo betu Hori gaela, da, eta... zoze bai, Bueno, ez? mejoratu dugu, izkatxuet. Bueno, gauzek mejoratu inleik ez, eta Bai. beti egiten dugu guk. Berrikuntzak. Bai, berrikuntza Hori beti, da, bai. bai. Ze, egin duguz, bai ez ja kartan eta zeran, eta bai obrak moduan Obrak ere bai, hori da. ze- Beti dago zerbait egiten, beti aurrera, ze hori da. Bestetara, atzeratu egiten zara, Zu beti aurrera. eta bizitzen beti Hori da. aurrera joan dira. Zu pentsatu, oan parrilan gaude, txuleta Bai, egiten. bai. Txuleta urte askoan egiten da, modu berdinen esango genuke, baina lehenu ditugu kokotxak, zartagi berezia izan da, aurreko egunean ere beste untzi desberdin bat erabili ginen angulak egiteko, eta tresna guzti horiek dira, berrikuntzan sartzen dianak, ezta? Hori da, hori da. Berrikuntzak guk egin duguz, parria egin dugu, Bai. danetaikoa. Bai. Eten dugu sopa de bai, sopa Sopa ere bai, labraza, sopa labraza. Baina nola egin, sopa egin dago berotu? Ez, Ez. Baina ez dugu zango dana. dana ezin lek esan. Baina, bueno, guk egiten dunera, arrain sopari, Bai, parrillako bai. aroma eta Hori dana gustotxoa eman, eman, ezta? Hori da. Barazkiak eta egiten dianean hor, zea, ugitza zopakuakin, hori dana parrilla nola erregozi bezala? Claro, egiten Ah, da, lehenengo bai, egiten bai, da, elementu guztiak egiten dira parrillan, Bai. eta orduan ja areke urekin ja... Eta gero dana bat. da- Baina dana hori dana bat, fondeatut hori dana esaten dana, Dana. Eta gero egiten dune, guarrin zinu moduan Bai. be bai, horre peparrian egiten dugu, Baita eta ere. orduen, bueno, rapetxo egiten moduzu, edo txirldek, edo bestea, eta Bai, hori zuek ikusten duzu, eta guzti hau dana, Dana non egiten. eta baserri maitean. Baserri maitean, claro. Hiru ube bikoitza, baserri maitea, .com. Claro. Hori da, Horrek hortzen hasi- sartu, klikatu, argazki guztiak hor dituzue baita ere, eta beira. Egingo dute guztira 10 plater izango dira aste guzti hontan. Eta adibidez arraizopa kontatu bakarrik egin dezue. Bai, Hori da, bitu zenba gauza dituzten han bertan. Bertan joan behar da. bai, platerra Garbi zertu dago. guz, brazan egiten zen nadeko guz, ala, 10-15 plater. Bai. Eta erortik kanpora be bai, segun ze fetxatan. Bai, egiten dute. eiza adibidez. Bai, guk egiten legi. Garai honetan eiza ere, bai, ezta? Hori da. Darki ba, Bueno, orduan, hau martzen etxiko dugu, eta Bai. egingo dugu kroketa. Kroketa egingo Ze dugu. honek Vale. bitxo atardeko Hori da, dugu, bai. Jon, eta epini... hau utziko da hementxe enpakian, ezta? Kontrolatzen, baina hortzen, bai. Hori da, bai. Eta bitartien kroketin gogu. Bale, eta kroketa inbarta hementxen baita, ezta? Bertan Bai. dugu, Hori da, hementxen claro. aldamenian, hori da. Zartagi berezi bat, hori da, hementxen, bera, tramonkulo berezia hementxen jarriko naiz ni. Eta nada... Claro, hau da berrikuntzetako bat, adibidez. Claro. Hori da. Hemen kroketa. Da hori jo pizka bat. Bolillo pixka bat pixkatxo, baita ere, hori da. Montxen karriko de bolillo pixkat. Eta bueno, hori da, egarkin, Hortxo gudari. hori da. Eta mingo dugu. Eta oin, itxiko gu, apurtxu bet... Apurtxu bat egiten, ezta? Hori da, Buelta-bueltaka. Bai, erre arte. hori da. Eta Ba, lortuko dugu barrukoa gordin... gordinekan, baina berua, hori da importante, eta gero Eta kanpo barrukoa- aldetikan kurruskatuta. Bai, hori. Hori da. Ba, egongo beha, hemendik berehala gatoz. Bai. 5 minutu, listo, Bai. bueltatzen ja. Bale, ba. Horretara, hau Hori da. agintxoa gongo da, eta ontsuretak ondino beste Bai. 5-8 minutu dirko. Erraz, Vale? hori da. Bai, Bagatoz. Bueno, hortxen, kolori eman diozu, pixka bat. Bai, bai, ta, jak. Buelta eta listo. buelta. Bai, listo, ja hau Hori ingi da, dau. Hau ja hori da. platatu... Hemen txiribili da, hori batea eta bestea, Bai, alderdi guztietatik egiteko aukeran, bat eta Mhm. beste hola moitu. eta listo. Eta listo, zuetzeko ondo. Enplata ingo Bai, txuleta beste pixkat hemen, Bai, beste bost bat minutu dela bai. Zuk gelditu hemen, txuleta Ba, bai, zaitzen. ederto. Edarki ba. Bai. Bale ba? Ederto. Orduan, enplata ingo gu. Enplatatu. Kolore apurtxu bete moteko, Mhm. dekugu hemen piper berdien hori jue. Bai, Mogutxagu haulan... hori da. Eta hori da igual, pentsatze termomizoan egingo zenuela, Bai. piper berdia, olizua Da, bota, olizua. gaz pixkat, eta listo. Eta hor Gatzik txeneuki, ez dugu botaten, baina, Ez. bueno... ba, alda piperrek bota. ematen diolako Bai, bere grazio bai. hori, ezta? Berak, ez du bier. Oiztu dira. Da honen piperrati ez haulen, oin zelan gelditzen dez, piper gorriziek, Bai. jaskenien gelditzen dizenak txikilo bati ez. Bai. Da Eta inoguz goxuo. frigidu, Mhm. eta gero konfitamen joguz, Oliotan.
Ez baina sarratu inoguz... Al vacío. Al vacío inoguz. Hori da. Da inoguz laban, da eukidoguz ordu erdi bueltan. Hori da, plastikoan bertan sartuta labien eginda, ezta? Bai, hori jo apurtxu bateaz. Hori da, eta bertako piperrak dira? Bai, klaro. Bai, Bai. Urdaibaikoak? Honetiz, Alexian eman ortukoak. Ah, beira. Bai. Eta beramen izena nola da? Rosi. Rosi, hemendik muixu handi bat, eta aber piperra nolakoa dauden, emango dioguk bizte guen. Da orduen, emingo gu hau azpizien, da gero kroketi emingo gu ganien. Hortzen gainean. Ia apurtzen ez bada. Entuzen, hori da. Hortxe, etorri asko. Presentazio gainek, ondo dotoria, Platera behare, bai, Bai, Baina, garrikoak itxura guna, ezta? Da modu bet, haulan okeli ez dakizun zein beragaz, aprobetxetako. Ba, zati txikilekin ikusi nolako kroketa dotoria egin duen. Eta goxua, pentsatzen dut baietz. Eta orain, hau dazatu baino neotio, txuleta... Ia, zer onduen txuletia. Listo, itxura honakin, Hemen txuleta ederra, Hori, Zoragarri. Bueno. Itxura, razilloa, Itxura, ederra, hori da. Koipetsua. Hori. Hau koipe horia. Bai. Hau ganau handia beti ukiten dugu segun ze janaria dekon. Hori da. Hor nabarmentzen da kolorian, ezta? Horretara bai. Hori da. Guk kiloko txuleta jaten behar badu, Bizkaitarra be kilota lagunekua. Hau batentzako, Bai, zea. Bai, guk hau hasi honerekin eta gero beste baterekin eta bai, horretara normalean. Bueno. Txuleti garbi-garbia eta aten dugu, ez dugu... Garbi-garbia. Koiperik eta guztiek kanpora. Hori danak kenduta. Eta ezurrare kenduten aldiozue? Ez. Horiko txupatzeko bai, ez da? Hombre, gero. Hombre, klaro. Hola, ia zatituta. Egin esan da nire aukeran, hola xe gustatzen txuleta hola zatituta, eta ezkio, arraixo jaten da, ezta? Bai, eta errezago da, ezta? Hori da. Hori da. Artista bat inda zabe, Bai, klaro. Bai. Hori gaina beste egun batean kontatuko dizugu, Baina futbolista izan dakoa. Bai. Hori da. Bai, hori utzi dugu, beste... Beste momentarraka. Aztazkena, osteguna, ez dakit nola da, baina, Juan, sukaldari eta hostelari munduan sartuta, baina... Urte asko. Urte asko dara matzazu, izan, sukaldari munduan. Largutaz, hogeita... Zazpi? Hogeita sei urte. Hori da. Futbolista izan dagoa. Bai, nire futbolista... Ez dana kontatu hori beste programata. Ederto, bai. Gaur aige esaten... Baina, nira mama eta nira aita bizek izan ziren sukaldariak, bai. Baita ere. Bai. Zaletasuna hortikan. Bai. Hori da. Baina, pixkenaka. Gau txuleta eta kroketa. Txuleta eta kroketa. Eta hain aputxetu bingo gu. Bai. Gatza maldon. Hori da. Eta... Fabuloso. Gu. Bien. Ez pentsa txuleta guzu niretzako danikan, Partituko ez. Hau dantzako, Hori da, dantzako. Baina, ni pentsatzen dut hor erdi-erdiko zati behar bat hartuko dutela. Bai, ez da? Horre, aukeratzen hasita. Además, hermoso jambarik. Hori da. Ordu hau. Horretara. Baixen, orduan txuleta, Hemetxen, kroketa. Hori da. Gaur ikusten da, zelan gauzet ezberdinek egiten dizen... Bazer emaitia. Bai, okela zati batean. Zati bat. Zati elez, danada... Hori da, bi joko eman dituzuela aragiletik. Bat, txuleta abrazan eginda, buelta eta buelta esaten dena, eta beste zati esaten dena, naiz da hona izan, itxuzi horiekin, txikitu, eta kroketa moduan horixen egin. Hori da, bazkin ukituak izan, eta berehala aztatu ditu, bai bat eta bai bestia. Txale gala txikitu, arrautza gorringoa, piperrautza, gatza, piperbeltza, lima birrindua, eta foa txikitua,
gehitu. Osagai guztiak ondo nahastu eta bildu. Baserriko ogi birrindutik pasa eta parrilan gorritu. Piper gorria eta piper berde emultsioarekin gozatu. Txuleta parrilan erre eta zatitu.